bilera lehendakariarekin eta partekatu dugu egoera politikoa mundu mailan, Europan, Estatuan, Euskal Herrian eta nola ikusten dugun Euskal Agenda, Euskal Politikagintza hurrengo hilabetetan. Nik mezu nagusi bat helarazi diot lehendakariari eta da ikasturte politiko hau, hasi dugun ikasturte politiko hau gakoa dela, legegintzaldian ikuspegitik, eta ordua iritsi dela, eskuartean darabilgun relato, diskurso hau, garbira pasatzeko. Hau da, herri akordioen inguruko diskurso hau garbira pasatzeko. Daramagu denbora asko, esaten herri honek behar dituela aurrera pausuak, jauziak, hortarako herri akordioak behar direla, eta guk uste dugu momentua dela hori borondate horiek demostratzeko eta gauzatzeko. Gauzatzeko akordio zehatzetan, gauzatzeko politika zehatzetan. Gai batzuetan ez gaude ados, eta nabarmena da eredu desberdina ditugula. Etxebizitza kasu. Gure ustez, PNVk eta PSek erabaki dute egoera hontara, hau da, etxebizitza larrialdi egoera batera ekarri gaituzten politikekin segitzea. Eta udazkenean egingo dute kontrareforma bat. Eta murriztuko dituzte etxebizitza publikoen estandarrak. Hori horrela da gure ustez. Beraz, hor, eredu ezberdina ditugu eta ez gaude ados. Gure konpromisoa kasu hortan, eztabaida politiko sano, eraikitzaile eta jaso bat egitea eta elikatzea. Borondate hori daukagu eta hori da egingo duguna, datozen hilabetetan, ados ez gauden gaietan, non eredu ezberdina ditugu. Baina badira gai batzuk non akordiorik eza ez den aukera bat. Hau da, akordioak ez daukan alternatibarik. Arrazoi desberdinengatik, baina horrela da. Eta kasu hortan, beharturi gaude, saiakera serioak egitera, eta benetan garbira pasatzea akordio horietara iristeko borondatea. Eta zentzu hortan, 5 eremu planteatu dizkiot gure ustez dienak lehentasunezkoak. Lehena, estatus politikoa. Zalantzari gabe. Gure ustez, Euskal Agendaren erdigune hartu behar duen gaia, hurrengo hilabetetan. Estatus politiko berri batera iristeko, ezinbestekoa da tradizio politiko ezberdinen arteko gutxieneko akordio bat. Eta hortan saiatuko gara hurrengo hilabetetan. 2. Sistema instituzionalaren modernizazioa. Etorkizunean alternantzia politiko bat egongo da. Nik uste zalantza gutxi dagoela zentzu hortan. Eta beraz, sistema instituzionala modernizatuko badugu, eta egokituko badugu, 21. mendera, beharko dira desberdinen arteko oinarrezko akordioak. Hezkuntzan behar ditugu oinarrezko akordioak. Hezkuntza prozesu sozial bada, eta ezin daiteke hori egin oinarrezko akordiorik gabe. Berdin hizkuntza politikan, zalantzari gabe, eta berdin klima politikei dagokienez. Ezinbestekoa izango da, arlo energetikoan eta bestelako gaietan, oinarrezko akordioak erdiestea. Beraz, gu saiatuko gara horretan. Baina uste dugu ikasturte politiko hau funtsezkoa izango dela zentzu horretan. Eta hori da, trasladatu diodan reflexioa.